euskal txirrindulariek Izerri Patztanen tropelean bezala toki berezi bat lortu dute. Gaurkoan, Gorka Izagirre ezagutzera etorri gara. Bihartik aurrera, Izagirre nahietan nagusiena itzulian izango da. Bertatik eta bertarako. Haupa, Izerri Patztaneko jarraitzaileok, dakizuenez, aurten txirrindularentzat urte berezia da, izan ere Turra Euskal Herritik pasako da, eta honen harira Gorka Izagirrerekin hitzordua egin dugu Ormaiztegin, Movistarreko txirrindularia, bere ibilbide profesionala aztertzeko. Haupa, Gorka, ondo? Haupa, egunon. Bueno, elkarrizketa honetan egiten dugun bezala, lehenengo galdera gure proiektuaren inguruan izango da. Zer iritzi dizu gurea bezalako proiektuen inguruan? Bueno, egia esan, nik ez nizuen ezagutzen, baina esan barra dugu sorpresa onerakoa izan zela, zati, bueno, zeu bezala hola hiru gazte elkartuik eta bueno, kirola mundun holako, bueno, kirola gustatu eta pixka bat kirolariei gerturtasun hori eta zalegoei erakustearen, bueno, holako elkarrizketak eta barritia eta gaina euskeraz, egia esan nik uste dute, bueno, herri hontan pixkat behar den gauza bat dela eta bueno, zuek erakusten dezuela eta bueno, behon deizuela, oso ondo. Mi esker. Bueno, ja txirrindularitzan barrenatuz, denboraldia jadanik hasita dago. Nola aurkitu zara lehenengo lasterketa hauetan? Bueno, ongi. Gustora nago. Egia esan, iazko urteatzen niretzako urte erresa izan. Eta bueno, pixkat horren harira, bueno, gogoan neukan ongi hastea eta bueno, pixka bat ni neu ere hori gehien bat ongi ikustea eta bueno, Australian hasi nintzen, gustora eta bueno, gero Andaluzia, Paris-Nice egin ditu eta baina bueno, Euskal Herriko itzulia daukagu eta gogotsu. Gusten gara. Bueno, oin arte emaitzak onak izan dira, baina zehazki aurten, zeintzuk izango dira aurtengo erronkak edo zer helburu dituzu 2023 denboraldi honetarako? Bueno, lehenengo helburua neukana zen pixkat ni neure burua berri ikustea bezala, ez? Iazko urtea esan duten bezala etzen erresa izan eta lehenengo taroko helburue, bueno, hasiera batean, bueno, askorentzako helburu sinple bat dirudi o izan liteke, baina bueno, nik ere ja urteak ere goraka noa eta bueno, bat hasten da ja bere buruari pixkat galderak egiten ez, eta bueno, galderak ere egiten dizkizute eta bueno, buruak buelta asko ematen ditu. Eta ez, bueno, ikusten dut, bueno, hor nahola eta bueno, behize, bueno, emaitza onak ere lortzeko gai ba naizela eta bueno, orain datozen helburua, bueno, Euskal Herriko itzulian bueno, liderruekin, bai Enrik eta Alexekin eta hor egotea izango da eta gero klasika ditugu eta hor ere bueno, nire lana ongi egitea eta hori izango da. Gorka, itzulia aipatu diguzu, astelehenean hasten dugu, bihar, eta itzuli ezberdina izango da. Ez dugu izango erlojupeko etaparik, eta beraz, etapa guztietan hor aurrean egon beharko da, denborak eta distantziak oso laburrak izango dira goikoen artean, zerako lasterketa espero duzu? Bueno, kalkulatu beharreko lasterketa bat esango nuke, zati, bueno, etapa guztietan zerbait dago, baina, bueno, etapa ez dut uste posible izango danik, bueno, indartsuenak egongo dira, baina beraien taldetxo horretan, bueno, bonifikazioak ere badaude eta bueno, pisu handia jokatuko dute eta bueno, kalkuluak ere hor egongo dira, ez? Eta bueno, pixka bate oso estua ikusten dut eta gogorra izango den heinean, bueno, talde txortan burruka handia izango dute. Lider asko izango ditugu hemen Euskal Herrian, baina izan daiteke gakoa lider horien bloketan izatea, alegia Movistarren zu bezalako gizonen lanak garrantzi berezi izango duela?
Bai, nik uste dut taldeetako, bigarren filako edo fila langileen txirrindulari horiek pixu handia izango dutela, zati, karrera lotu egin beharkoa eta oraindik ez dakite ze jende etorrikoen edo taldeak nola egokituko diren, baina bloke indartsuan nik uste dut bai Bahrein eta Loto Jumbo, bai Ineos eta abarrek bloke indartsuak izango dituztela eta gu ere nik uste dut ongi gatozela eta bai, nik uste dudarik gabe papel garrantzitsu izango dutela gehien bat bloke hori mantentzeko eta lasterketa pixka bat bideratuta eramateko azkeneko kilometrotara. Etapak nolakoak izango diren ikusita, nun egon daiteke gakoa irabazteko edo desberdintasun horiek egiteko? Ez dakit, ez da galdera erraxa, zatik etapa guztiak dauzkate beren zirrikitu eta abarrak eta nik uste dut denetarik izango dugula. Esan duten bezala pixu handia bonifikazioak izango dute, helmugatakoek eta horren arabera norbait azkarra denak plus hori izanen du. Oso ondo, lehen aipatu duzu nola iazko denboraldia etzen bate erraxa izan, ez talde mailan ez da pertsonalki ere. Barrutik bizita nola gogoratzen duzu urte hori? Olduritasun handiarekin, egia esan. Taldera heldu ginen iaz Movistarrera eta iazko urtea ere berezi izan zen bai puntuen asuntoekin, jaitsierak eta abar. Eta hartu ginen gu larri geunden taldeetako ginela eta pixka bat zer gertatu ziteken ohartzerako geunden ia jaitsiera postuetan eta urduritasun handia talde barruan eta hori gestionatzeko eta aurrera emateko ez da erraxa egia esan eta beste txirrindularitzak beste bide bat ere hartu du alde horretatik eta datozen urteetan ere horrelako momentuak izango dira eta horiek kudeatu beharko dira. Zure ibilbide profesionalen guztian zehar, egon zaren talde guztietan euskaldunak izan dituzu bide lagun. Baldago estereotiporik txirrindulari euskaldunaren inguruan tropelan barruan edo esaten alda txirrindulari euskaldunak horrelakoa dira edo baldago? Entzun izan dutola gehien bat Astanan izan nintzenean eta horre talde potentea euskalduna gendukan baita eta baina asko italiarrek eta asko esaten ziguten euskaldunak bai izan gerala beti txirrindulari langileak, hitzekoak eta hori, esan behar nuena, gehien bat hitzekoak, ez? Hau da, esaten bali magu, hau egingo dugu egunenetan, hori egiten dugu. Ez dela, hau egingo, jungo hau egitea, eta atzetik beste zerbait egin, ez? Eta alde horretatik, txirrindularitza munduan, baloratzen den eta eskertzen den gauza bada, zatik mundua oso zabala da eta hemen denetarik aurkitzen duzu eta ikusten duzu. Hortaz fama hona duzu, ez? Fama hona dugu, bai. Gorka, langile hitza aipatu duzu, askotan entzun dugu. Gorka Izagirre tipo langilea asko sufritzen duena, baina baita kalitatea izan duen edo kalitatea duen txirrindulari bat izan zara, horren eredu da 2017koan Giroan lortutako etapa, ez da. Estereotipo horrek pizka bat lastratu egin dizute jenteak zuri ikusteko eran edo librago izan zara, ez diozu kasu egiten? Ez diot kasurik egiten, nik bai badakite izan ditute urte hobeak edo txarragoak maitzei dagokienez, baina nik uste dut txirrindulari batek lehenengo eta behin jakin behar duela bere tokia zein den, ez? Eta gehiena aportatu dezaken tokia edo puntua talde barruan zein den.
Eta nik uste du garrantzitsuena hori dela, horretaz aparte gai balin bazara beste gauzatxo batzuk egiteko, beti ongi etorria dira, baina bueno, nire kasuan ez naiz lider bat, lasterketa onak egin ditzazket eta emaitza onak puntualak lortu ere bai, baina bueno, talde mailan talde batek eskatzen duen bezala lider bat izateko, ez naiz eta ez naiz izan, ez? Eta bueno, bai esan dezun bezala, gauzatxoak egin ditut, eta gustatuko litzaidake baita horretan jarraitzea, nire gauzatxoak egiten, baina beste utzi gabe inondik inora. Da garaipen hura nola goratzen duzu Giroko garaipen hori? Egun eder bat bezala, ez? Baina, bai esan behar dut, kontatu izan du, baina, egun horretan, etzen helburua etzela etapa garaipena lortzea, irtetzea. Ez ginen irten pentsamendu horrekin taldean, guztiz kontrakoa, baina, lasterketa horrela irten zen, eta ez genduen espero ez da lasterketa oso azkar irtengo zenik, eta etapa lasai bat aurre ikusten genduen, eta etzen horrela izan, eta isaldi handi bat sortu zen eta bertan sartu nintzen. Eta isaldi handi hori suertatu zen, etapa garaipenako bidean edo gertatu ginela, eta hor garaipena lortu nuen, horrela suertatu zen. 2021ko Giroarekin jarraituz, 16. etapan birala egin zen zure bideo bat, zelan jaitsiera batean kotxe bat aurkitzen duzu. Hor, momentu horretan barruti zer pasatu zitzaizun hor burutik? Ez nuen espero, esan ez ginoatzen oso benetan arrisku handia hartzen, baina kotxe hori irudian, bideoan ez da ondo ikusten, baina kotxe hori zegoen pixka bat kanpora aparkatuta errepide eruntz eta trazada hori hartu nuena, pixka bat zabaltzen ari nintzen puntu horretan, kotxe hori horre ikusi nuen eta zuzentzea eragin zidan, baina zorionez etzen ezer gertatu eta aurrera segiten nuen nahi. Orain, txirrindularitzaketik apur bat aldenduz, beste momentu viral bat aipatu nahi dugu, zu ere segurazki gogoratuko zare. Iaz oso virala izan EITB-en agertu izan bideo bat, non zu eta beste 3 txirrindulari aukera berriak abestiara dantzatzen agertzen zinen. Uste baino viralagoa izan, nondik sortu zen ideia, espero zenuen hain virala izatea, txirrindularitzan munduan humorea eragin dagoen zerbait izan zen. Bai, egizan eman zituen bueltak, bideo horrek eta oraindik tarteka ere azaltzen dira. Beti Gabon kantetako programa izan zen eta besterik gabe, nik uste dute abestian asmatu genuela. Abestian guk eskatu genuena izan zen, pixka bat aita semeak tabernan daude ez abestea, baizik eta beste abesti bat eta pixka bat mugituagoa eta hori aukeratu genuen, denoi gustatzen zitzaigun eta horrela izan zen pixka bat eta hori aktuaz... Joten dizute horren arira, ose? Bai, orain ja ez, baina egon zen momentu bat horre garaitarte bat, bai. Zure ibilbidean guztian zehar anaia izan duzu oso gertu. Nolakoa da hainbeste ordu anaiakin igarotzea txirrindularitza munduaren barnean? Azkenean gero ohitu egiten zea, ez? Egia esan, orain arte, orain esan dezuna harira pixka bat entrenatzeko ere beti izan geha elkarrekin, bai bata bai bestea eta adibidez orain justu kontrakoa gertatzen zait, goatze urte eta erdi bat edo ez dugula koinziditzen entrenatzeko eta egizan faltan nabaritzen duzu, ez? Askotan bakarrik eta esaten duzu, joder, anaia beti bakarrik nago eta lehen etzen horrela eta askotan igual daukazunean ez diozu garrantzirik ere ematen, baina gero falta denean oroitzen zara zeitun galdetzen diozu, noiz zatoz edo, ze... Ez, baina,
ez eskertzen da, eta beti da, bueno, apoio bat eta egia esan, bueno, bai, beti kontu berdinak izaten dugu txirrindularitza eta besterik gabe. Gorka, komentatu diguzu elkarrizketa hasieran galdera asko egiten dituzula buruan, adina aurrera joan ala gero eta galdera gehiago, zeintzu dira galdera horiek, zer pasatzen zaizu momentu honetan burutik? Ez orain gauza hondirik ez, baina bueno, gauzak ez doazenean batek nahi bezala, bueno, beti etortzen zaizkizu galderak, zergatik galdera hori beti. Eta bueno, beti saiatzen zerelako gauzak aldeen ondona egiten, eta ez direnen ateratzen, arrazoiren bat bilatu nahi da, eta galdera beti hortik etortzen da, eta bueno, jende asko ekin elkartzen zea, eta bueno, bate gauza bat esaten dizu, besteak besta bat, eta bueno, horrek sortzen dio bueno, kirolari bati, ez txirrindularitzan bakarrik, kirol munduan ikuste dute gertatzen den gauza bat dela, eta bueno, besterik gabe naturaltasunez hartu baten gauza bat. Gorka, euskaldun txirrindularitza zaleok oso nostalgikoak gara, oraindik oso barnean ditugu Gorka Izagirre, Peio Hilao, Mikel Landa, Maiol Laranjarekin ikustea. Izan liteke etorkizun batean zu berriz euskaltelera bueltatzea, ba aldago aukerarik edo? Ez dakit. Ez da momentu honetan buruan daukadan gauza ez, egia da aurten kontratu amaitzen dudala, baina bueno, egia da baita Movistaren jarraitu nahi dudala eta bueno, ez dakit zer gertatuko den, baina bueno, nire nahia bintzat hori da. Bukatzen joateko, txirrindularitzan zu barnean egon zain bitartean teknologiak izugarrizko presentzia gorakada izan du, gero eta presenteago dago bai lasterketatan, entrenamenduetan, metodo berriak sartzen doaz, zer nolako evoluzioa izan dute eta nola ikusten duzu etorkizun hurbila teknologiarekin pizka bat lotuz? Bueno, teknologian ikuste du saltu dela gehien bat, bai entrenamentuak egiteko mundu horretan, entrenatzaileak eta barretan, eta bueno, gero datuak eta ikusteko zentzu horietan, eta bueno, beti laguntzen duen nik uste dut denak gehituz joan dela, eta horrek beti laguntzen dizu gauzak hobeto ulertzea edo lehen aipatu egun duda eta galdera zergati horiek bueno, erantzunak bilatzea ez, eta bueno, ongi etorria da, eta nik uste dut bueno, teknologia hor dago, beti egon da, eta beti teknologia ere aurrera doan heinean, txirrindularitza ere aurrera joango dela nik uste dut. Gorka, eskerrik asko hau izan da dena, plazer dutza izan da txikitatik telebistan hor pelotoi buruan ikusi dugun idoletako bat gurekin izatea, horren erantzun jatorrak ematea, eta espero dugu denboraldi oso ona izatea, eta batez ere lasterketatan eta errepidean gozatzea. Bale, mi esker zuei.